Halako baten, esan bai, eta hoxe beste gabe, Tolosa jo nintzen ensaiota. Ni dantzaria, bai. Tolosa eritzen nintzanen, lehenengo bilin nintzen bai jokin, mundu guztia bezala ez. Talde gaztea zen, oso gaztea zen, 20 urten bueltan ibiliko zian, orokorren media, eta ni hor 12 nuzkan, 12-13, 12-13 urtekin etzea zertazen teatzen. Gero ja pixkat urtek aurrera joazen eginen, ikustezu baita bileratan sartzen hastezeanen, zenbat lan dagoen horren atzen, ez da emanaldi bat eta jasta. Lan egiteko giroa edo lan egiteko nahia bat zehola, nahiz da talde txikia izan eta gaztea izan, indarra handiko talde bat zela. Azkeneko urtetan, dantza taldetan, edo azkeneko hamarkadan beste salto bat edo egin dutela, beste dantza garaikide batzuk, edo beste pixkat tradiziozko dantza horietatik ateratzeko. Eta nik uste beti egon behar dula talde, beti egon behar dutela dantza talde tradizionalak, hau da, ikusgarria baita, ze tradizionala jendea iruditu ezarren baita da oso espektakularra baita, zenbait daintza bai da oso espektakularak. Oinarri bat eduki bazu, zuk horrelako salto bat iteko hiztegi bat eduki bazu, hiztegia esatet zentzua dela pixkat, base bat eduki behar dezula, jakin emar dituzu, gauza bakoitzan nundi datorren. Azkenen zuk ez bazu, nolabait ez baldin mokazu kutxa bat edo informazio guzti horrekin, gero ezin dezu ez da ezerrela datu. Orduan, tradizionak egon behar du, eta bere leku dauka, nik uste gaur egun badaukala, eta mantenduko dela, eta egon behar dula. Talde txiki bakoitzak emateizu zer ikasia, taldean funtzionamenduan nola di joan jakiteko. Eta nik uste oso aberasgarria dela, olako talde baten egotea, bateze pertsonaleako, esango nuke pertsonaleako. Ze, askotan, olako taldetan sartuta gauden jendea, azkenen konpromiso bat hartu dugu eta konpromisoi betetzea eskatzeu, eta nik uste bizitza errealeako baita, konpromiso hartzen ikasteak baita asko laguntzen dula. Udaberrin azkeneko marketetan ikasi dian dantzak ikasi diteunak uke bai, eta azkenen ensaio kantolatzeko modala pixka prestatzea, emanaldi bat balin badago txukun eta ondo prestatzea dantzak. Ez dakit, askotan laguntzeu ensaio hauek jende berria datorrenen, azkenen gure ensaiatzeko modua ohitzea, soltura hartzea, eta lasaitasunakin eta dantzaitea. Taldean dantzaiten ikastea. Fandangoataren jarina, dudari gabe. Ez dakit. Beste zea baten dago, ez dakit. Fandangoataren jarina batek ez dakit, alaitasun hori eta indarra eta ez dakit, soltura hori emateizu dantzaiteko. Eta ez dakit, naiz eta esfortzua fisikoa eskatzen, iritzu zait. Bai, hanka aldetik, beso aldetik, iritzu zait batetik dantza oso kompletoa. Musika aldetik baita iritzu zait musika deigarria dela eta oso politak diala, erritmo politxekok. Eta ez dakit, netzako bereziki oso politia orokorren fandangoetaren jarena, baina jotak eta porruk eta baita oso gustukok. Iritzait kanpo naldiz, ezakit, zentzu hortan hotza diala edo ez daukate guk daukaun sentimendu gure dantzakiko denbora. Denbora asko hartzula iritzi zait. Alde txarrak? Bai. Alde honak bai. Ez dela dantza bakarrik ez di, hasteko hiru entxeguk eta jasta. Ez horrek eskatzeizu, esan bezala daude lan talde, bakoitzari dagozkio bere ardurak betetzea. Nei ez dit denbora eskatzen adibidez ensaio batea jotea. Netzako nik oso gustu egiten gauza da, eta netzako estres momentu batetik ateratzeko modu bat. Oso sakrifikatua da udaberrik neotea. Asko iritzi zaila udaberri kanpotikan beti joarran gaudela, beti ez dakiz zer dela, baina benetan udaberrin lan asko egite dugu. Eta azkenen horrek ekartzen alde hona da, taldean oso giro hona da hola. Dantza taldeko kide bakoitzak dauka taldetik kanpo, bere kuadrilla. Iruditzen zait udaberrin elkartzegen momentun elkartzegela giro antzekotako, oso giro berdineko jendea. Eta nik uste horrek bai sortzeula
giro berdineko laguntalde bat. Ez dakit, bigarren bai, laguntalde bat da. Du ere gabe. Dantza iteko, ez dakit. Dantza ini behar da, beharrezkoa da. Azkenen dantza udaberri mintzat eta askorentzat bizitzeko modua da. Eta bizitzeko modu politxa eta erakargarria dela. Así que heltzeko dantzan bizitzari. Eta ez dakit, eta transmititzeko euskal dantza guain arteko 60 urtetan indian bezala, beste 60 urte jarraitzeko aurrea.